Kaixo lagunok! Gu Ermukan eta Zuna ikastolako 6. mailako ikasleak gara, eta arrautzaren esperimentua aurkeztuko dizuegu. Hemen arrautz mota asko ditugu, tamaina ezberdinetakoak, hau adibidez antzarrarena da, hau egositakoa, hau egosigabekoa, hau ospinean luzarroan iraundu duena, hau koloretakoa eta hau ernaldutakoa. Eta nola bereizten dituzu egosiak eta egosigabeak? Oso errez, mahai gainean biraraziz. Bizkorren biratzen duena egosia da, ez duelako likidorik. Hau adibidez ez da portu. Egia! Apurtu da! Badakizu zergaitik arrautzek kolore desberdina dute? Zergaitik? Oioen arrazaren arabera da. Oio ilunek arrautz marroiak jartzen dituzte gehienetan, eta oio txuriek txuriak. Baina badaude urdinak eta berdeak jartzen dituztenak ere. Zinteresgarria. Ostera, ospinetan egon denak itxura berezia du, ezta? 2 egun ospinetan izan dugu, eta reakzio kimiko baten ondorioz oskola disolbatu da. Orain, arrautz saltarina bat da, ikusi! Eta badakizu zein arrautzan alduta dagoen txitoa jaiotzeko bezala? Ez? Zein? Tresna honekin, ogoskopiarekin, arrautzaren barne egitura ikus dezakegu. Eta arrautzaren goiko partean, ilunago ikusten da. Bueno, utzi txantzak eta gaitezen gaurko esperimentuaz. Hemen kristalezko botila eta arrautza egozia ditu. Eta gure helburua arrautza botila barruan sartzea da. Baina hoa, arrautza baino estuagoa da. Nola egin dezakegu? Ideiarik ez. Zuk esan beharko diguzu. Horretarako, papel zati honi zua emango diogu, eta barruan sartuko du. Barrura sartu da! Ez nuen espero! Barrura sartu da! Oso ondo! Bai, kanpoko eta botila barruko presio ezberdinaren gaitik da. Beroarekin, aire-gas molekulak arinago mugitzen ari dira, eta horren ondorioz presioa igo egiten da. Baina sua itzaltzean, presioa jaitsi egiten da. Eta kanpokoa baino presio baxuagoa denez, arrautza sortu egiten da. Oso azalpen interesgarria, baina arrautza hor barruan utziko du? Nola aterako du? Magiaz? Ala botila lurrera botatzen eta purtuz? Ez, lasai, ez erapurtu gabe arrautza botilarik aterako dugu. Berez ere barruko presioa handituz, berotasunarekin. Badoa! Ez nuen espero! Ateratzen ari da! Hala! Atera da! Ale, lortu dugu! Hau esperimentu polita! Agur!